artoen artetik iragan zen euskaren lehen izpia esnatuta nengoen ordurako Zanda upentsako eguna zer ekarri behar zidan banekien erandu baino lehen Badakit zerbait heltzea da Badakit zerbait hiltzea da baina ez dakit zer eskainiko didan bizitza berri nire izena ekarri du postaria gutun batean bilduta bukaeraren zua azkenean sinatuta hemen da heldu da mezua azkenean hemen da heldu da mezua Amaitu da, mez gaiztoa